Oso ondo, egunon, lehen behintzen dugu zari egunon, baina berriro zati kalte egizte bengo eta ikusten dut garen jente haitu edagoela hurrien Ramon be horrengo da, ez dago Ramon? Da, hemen azkenengo orduan entzun dudan zen gauza jabardurak, sakonagoak, harinagoak hor gara konpontzeko, betio, hemen hau nezkero, gaur iluntzien zorruñi lagatzea konbiduten hau segoko plazarak eta dira eta bar baina ez dituzu horrean hemen azapudien duela guztiek eta horretan agarritzeko zorruñi lagatzea ikusi ja Claudio Landa tan agarrakitzu gutzuez eta horregaz ez dute inora zaitek ez dute esango inora harrikadari bota gure nire toka joa Xavier oso apalda erakusten dugu irakasten dugu, baina ez dakigu ez da behartzen, ez da esku hartzen edo ez da esku kasurik egiten edo kasu nori ingo dutze guk hemen esaten dugun guztia eta urtebetean iruan esango dugun guztia Claudio Landa gaztebetean tanan kasuratzen dago orduan nik hori lehen behirakorri idatzen eman Euskaltzaindiak urte osoan egiten dauena Claudio Landa lako batek desegin egiten dauena eta nien hau bakotxak bere ogibidea irabaztearen alde ez gitxiago nik Claudio Landari lagun moduen ez dute sekula bera gazorarekin baina estimo bengo zet bere alegin egiten dabil ipinin jabe orden jutze, eskatu jutze garen moduko asko dagoz baina nok eteben dauka hizkuntzaren duintasun minimo bateri eusteko ardura nor da hori ze topo guru nuke da badakin nortzut dien eta holako itzaldizidan begoten die itzaldizi bemoten dabez da dana gadoz, da dana oso ondo baina hizkuntzien duintasun minimo bateri eusteko halako multiplikazio efektua daukan medio batean gure erreferentziari gorena gaur ETB da gurea esakeran ez behar irakasleena baina ikasleena bai daumeena bai orduan hori guzti hori jakinda gorago erreferentziari ez dago Euskaltzaindia badago baina Euskaltzaindiak ze eragin sozial dauka holan inmediatorik bere alakorik ez zein da irratiak eta batez be telebista eta batez be unbuen eta gazten orduan hor sasoi baten ETB-nik labaien eri bezarritan entzun izan dutzat ETB ipini benean euren buruan hizkuntzaren tratamentu gitxienez duin bat sendo bat egitekotan izan zela baina ez hizkuntza degradatzeko tresna bat orduan badagoz programa asko hizkuntza ondo tratatua dagoena neo ebilena solako beharretan baina horre dira zirkuito ez dut esango marginal batzuk normalean pelikulak eta olako estudio gauza ondo eginda egoten dira baina nok jarraitzen dago hori hau da beste hizkuntza zuzen direkto bateko hori tertulietakoa humorezkoa hori da ikusleri gehienak atxikitzen da ikusleri gehienak harrapatzen dituena eta orduan iztun egokiak aukeratzeko zelan baiteko galbairik espadago eta galbai hori nok ipini behar dago orduan hau ez da nire gaira datorna baina pixka bat Xabierrek hori esan dagoenean ez dauzkue kasurik egiten da kasu egiten dauzkue baina ez guri beste batzueri kasu egiten da hizkuntzak beti jarraitzen dau bere helburu edo referentziatik egiten da kasu baina ez Xabier Altzibarri edo ez behar bada hemen baion gauzarei hizkuntzak bere legea daroaz orduan hor lege buruetan goietan, uburuetan eta hor ikusten donek eta tristegi ganera eta salatu egin behar dut baina ez Claudio Landa ni nau Claudio Landan kontra enau bere lana aldanik ondoen egiten dabenen kontra nao aginpidea eta kontrola daukenen kontra azken batean sabor basura bat edo basura asko edo sabor telebista bat edo sabor programa batzuk egiteko bide batez hizkuntza bez sabor mailara
jaizten dugunok, eta orduan besango zuen bai, eta zelan nahi guzio ostantzien, norjap behitu, hizkuntzi degradatzekotan, sarratu ETB behinguan, da mendik 20 urtera, zozarengo. Holan, benaz pareuko, ez da, baina askotan hori da, ezin dozu impotentzia ikaragarri sentitzen dugu, ze alegintzen garen apurra eta inbeste kostata egiten dana, gero edozein programa baten sartzen diran personajeak edozein tertulietan, edozein alkarrizketetan, edozein udako jaietan sartzen dan zaborreria guzti horrek, horrek iruntzi egiten gaitu, baina hori sartzeko kanalak ipin egiten dira. Eta bide batez esango zuet, nien ez normalean kalan horretan sartzen, ez dira guan etorten. Orduan badago, hor kontrol bat. Orduan, nik hemen esango dudazen gauza batzuk, pixka bate, harinagoak eta izango dira apur bat eskola baina eta baina gero, hemen zagozen guztio, aurkitzen gara, impotentzia horren barruan, gure umeak, danak gure etxean, berba egiten da bezalan bai natural, baina eskolan ezin dugu dominatu, eskolan ezin dugu giro hori, ezin da. Da, han esaten da, eta gorago eta ezin dugu, ze telebista eta kalea eta bai, ezin da. Eta impotentzia orokor horren barruan neurri batzuk hartu leikezanen artean da buruetan ez badago exigentzia gehiago hizkuntzaren ganako alako leialtasun apur bat gehiago edo zer bada balekoa eta ikuslea eukitzeko eta ikuslea gehitzeko eta audientzia gizentzeko edo zer bada ondo, da hori bada lehengo helburua, orduan ez daigun egin euskeraz, egin daigun erderaz. Hor ikusten donik gure problema handia. Orduan hemen esango dugu zuen, euren baliotxoa dugu eta euren alegina egingo dugu eta jarraitu dugu, baina gero aurkitzen gara beste masa ikaragarri, monstro ikaragarri horregaz, da monstro horren barruan salatu egin behar dut, ETB-en eta irratietan sartzen direla beste ezein hizkuntzatan ez da urripe urreratzerik izango eleukienak. Ia katalanez, zuek imaginatzen duzuek katalanez edo gallegos gure irratietan entzuten dugu zan esatari edo lokutore edo tertulikide batzuk sartu alizatea, ez dut imaginatzen, hori bakarrik geure hizkuntza giseajo zapaldu eta torturatu honetan gertatzen da. Ze hizkuntzaren arauak eta hizkuntzaren bizitasuna eta horre, nik uste dut katalanepe estimako da bezala horrek, eta gallegoak bai, beste batzuk bai, baina joño, leku publiko batean, entzulen aurrean, hainbeste ikusle eta hainbeste entzule egon leiteke zan, medio batean, berbetan ez dakiena ipintzea, berbetan badakiena baina erderazko pentsakera guztia edo berbeta euskeraz behintzat degradatu bat, baina asko exito gehiago daukana. Itxuraz egiten dagoena baino, hori kontrola da. Eta kontrolak, leku batzuetan dagoz, eta orduan alde horretatik, konbidatzen zaituet zorginela atzea. Hau esateko asmorik geneukan, baina azkenengo egetok gehiago esan dagoenari buruz, guk hemen esaten dugu zan gauza, baiaguko dira, maila bateraino, baina hortik gora, hemen hortik gora eta albora, mundu handia dago, eta sarritan, baiko horregoten gara, baina beste batzutan, geure estudiotxuak eta egiten gabizanean, da posik eta gero autoriak eta ikusten gabizanean, joño, hemen baina hau zer, joño, hau bado zer, baina gero urtetan dugu gero pantailara, hau zer du, sensazio hori, ezin da, alboratu eta ezin da ekidin, hori da, gure, orduan, hori handi hori ezingo dugu konpondu. Sarrera uste bako honen ondoren, nire gaia nahiko harina, eta neure ustez polita bai, eta zuentzako. Orduan, nik eskola mailan, zelan baite, bizkaieraz berba egiteko eta praktikatzeko eta datorren, aridan, zorionez, buelta emoten, goazen kontzientzia orokor horri, azken batean nahiko gauza evidenteak direla, berba egiteko maila diferenteetan, umeari eskolan berba egiteko maila naiz eta batuan izan eskola horrek, derri hor euki behar deuzela, bere mailak, etxeko moduan berbaiteko, umieri karen-kara esaten den aurrez aurre berbaiteko, edo hemengo moduko altura batetik berbaiteko, edo jolasalekuan, edo patioan, edo jantokian,
orduan maila diferentea dagozela, eta eskolaren esparruan, eskolaren barrutian, goizean 9:00 sartu, arratzaldean 4:00 urtan dagoen umeek, derrigor euki behar da bela, etxeko antzera eta herriko antzera berbaiteko guneak derrigor euki behar da bezala. Da, ez padaukez, ez dagoela ondo. Hizkuntza planteamentu hori ez da ondo. Orduan, hor gauza evidente batzuk, zorionez, bagoaz, eta gero behar bada praktikan, gauza batzuk kosta egingo dira, baina beste batzuk nahiko errezak dira. Orduan, zelan bai jartzeko, olako berbakera kolokial, berbakera personal, berbakera urreko horren adibidezat, ipuina hartzen dugu. Orduan ipuina, normalean, ez da bardingan ipuina nik hemendik zueri kontatu, irakasleei, olako ikastaro batean, edo ipuina kontatu eskolan bertan, begelan, goragoko mailatik, ez dakit, ipuina zerbaiten irakaspiderako edo kontatu hogei umeri, edo norbere umeari, gauean, belauniko, oean, parau, da, bera, hoien dauela, han ipuin kontatzea. Orduan, norbere umeari, oe aurrean belauniko zagozola ipuin kontatzeko modua da, berbaiteko moduri gurbilena, ipuinaren kontakerari gurbilena izan behar dau. Eta modu hurbil hori da, horixe, umeagaz, beragaz, personalki, berba egiten dozun, modu hori izan behar dau, ahozko, direkto, zuzena. Eta hori han bakarrik izan behar dau, hori eskolan be, erabilileike, eta zehaitik ez, hogei umeren aurrean be, halako izkera modua erabili. Eta batzutan, jaso, maila, eta zelan bait, aukera ezbarrenetan maila jaso, eta beste batzutan, batuan bebait, euskalkia, eta hor, enaz hasiko goine zenbat maila diferente dagozan, baina adibide bat ipinteko, naizta mailarik altuenean, zientifikoenean, 10-11 urteko ume bati edo txikiago bati intentatu matematikak azaltzea momentu baten, gero umeak momentu baten larritasun bat badauka edo zerbait igartzen badutzazu, eta azken batean berazkoaz edo eta hartuta prakake jastera edo zehozar egitera komunera laguntzen dautzazunean, orduan zelan egin behar dautzazu umeari. Batuan, tonu jaso horretan, ez, biztakoa da, hor, baina oso desberdina dagozela. Edo holgetan dagozanean, patioan datozenean umeak eta haupa, ez da, gure umearen irakasle batek, patxi dugu baizen, haupa patxi egin datozenean, umeak orduan zelan egin bitzezu. Orduan ez biztan dago, hori diferentea dela. Orduan, guzti horrek, izkera horrek azen batean, izkaieraz gure euskalkia eta gure euskalkiaren azpi euskalki derrikua beren mailaketa batean euki behar du lekua eskolan. Ze eskolan lekurik espadau, gertatzen da, gure etxean gertatu izan dena, eta etxe askotan gertatzen dena. Eskolan beste eredu badakarrela, eta etxean entzuten dauen hori, gero agotatzera geratzen dela, eta ez dagoela prestigi hori. Eta orduan, umea amamagaz edo gurasoagaz diskutitzen, ez dala barikua, ostirala dala, eta ez dala asteartea, edo martitzena, asteartea dala, zetako ipini behar dira, diskusio horrek eskolan martitzena, barikuak, horretanok lekua badauke, orduan eskolan badauke leku hori, elitzake olako konfrontazio hori sortuko. Eta konfrontazioa sortzekotan, beti atzere egiten dagoena retaguardia da. Etxekoa makalagoa da, alfabetatu bakuagoa dira, eta eskola dakarren prestigioa hori joango da aurrera. Horrek irabaziko dut, etxekoa oso kontzienteak ez badira, guk jakin bestakik da, guri erakutzi bezeusko egin. Eta dakizune bazara hasiko gumia, egunero diskusioan ez da. Ezin jozu, egunero diskusioan hasiareaz, hori nun konpontu behar da bastiro eskolan, hortako gain beste urte, han, baina etxean diskusioa sortzen bada, beti ezara ebiliko, hori ez da holan esaten, da, niken jot, ez aizu, neuken jot, eta zailik biluza beti, niken jot esaten, neuken jot esan azuten, ezin jozu holan ebili, ze hori ez da berbaiteko modua be, da adin desberdina be badagoz, da konturatzen danean zeo zer, baina azken batean 8, 9, 10 urte arte ezin jozu holako diskusiorik etxein sortu, bestela benaikoa burua berot datorten dira, bai arek eta bai zu, azken batean hor zer dago, eskolan behar da zelan bait, etxeko hizkuntzea nantzekoa prestigia duta egongo dan gunea. Hori guzti hori egiteko eskolan modu asko dagoz, azken batean dakienak, da euskaldun zarrak asko dagoz, dakienak erabili daiela, eta ez dira mailak bereizten, ez da hain gatsa mailak bereiztea, eta eskoletan, hemen holan eskola askotarako antolatu dira moduak, eskolan bertan dakia zein herritan dagozen, ze konposizio dagoen, irakasleak zen badiren, euskaldun barriak, han bertan ikusi, pixka bat, eta bertan antolatu. Eta horretariko bat, orain, kaparradak alde batera itxita, da ipuina, azken batean, ipuina modu askotara kontatu leike,
baina badago, modu, horixe, belauniko, oearen aurrean, edo ume moltzo bateri, harri ganean jesarri, inguratzen jatu zuen, kontatzeko modu bat. Nik, holan kontako dutzuet, ipuin bat da gero, ipuin horregaz, beste elaborazio txiki bat, edo handi bat, goragoko bat, zelan egin leiken, ikuste, azken baten, berbakerarik ez dut esango apalena, bajuena esaten joan ez, direktuena, hurbilena, zelan jaso leiken, eta azken batean, euskalkia lantzeko modu bat, beste era asko egon leitek esan moduan, ze ipuina da, izan da, beti izango da, ipuinaren edo fantasiaren mundu hori umeentzako importanteenetarikoa, eta guretzako ez daikik ez gure barruan dagoen importanteena ondeño umea, beraz guretzako ez da txarra izango, eta norbera ganera gozatu egin leike, eta gozatu egiten dago. Orduan, ipuin honegaz, sintetizatu guneukez, berbakera direktuaren erabilerak eta gune ezberdinak, eta eskoletan antolatu leikez, alako, lehiak eta txikiak, eta da egiten dira, eta orduan, eskolak preparatu behar dau, ume hori, etxeko moduan konteu bazuteko aukerak eguitzeko. Ni badaki gure umeari gaur esaten baiako etxeko moduan kontatzea eskolan, aregizte hori onartuko. Zelan bez. Hori preparatu egin behar da. Zaitik, alako bien bitartean zulua dagoelako, eta eskolako hizkuntza, beste hizkuntza bat dala. Okerredo zuzen, baina zelan hori hartu dago, eta orduan, etxeko hizkuntzan berak hobeto kontauko leuken moduan, han, jentearen aurrean ez dago kontauko. Hori preparatu egin behar da. Orduan, olako lehiak eta txikiak antolatzen direnean, bai eskolan, bai eskolartekoan, ni berrezen bizinaz da Elorrioko Arriola aretoan, olako hainbat gauza antolatzen dira, orduan, alako lehiak eta han Elorrio aretoan eskola ezberdinetatik edo diferentetatik doazenean, han euren etxeko hizkuntzan bakotxak egingo balau kontaketa, beste prestigio bat hartu guleko. Guzti hori, apurua preparatu egin behar da, girotu egin behar da, umeari ezin diozu golpera eskatu ezu kontau etxeko moduen, kontako zut etxeko moduen. Ara ez dakiz, eskatu zuen hori etxeko moduen kontau, ez da bingo. Ez da bingo, etxetik urten da autobusin sartzen danaz batera, beste klabe baten sartu da, eta beste hizkuntza batzuetan sartu da, da eskolan hizkuntza klabe horretan jarraitzen dau, da areri momentu baten batek esaten batzu, ez zuk etxeko moduen kontau, arek, susmo txarra gartuko jo, hauzetak batera. Hemen zozer deklarazio batzuk hartzeko izango dau. Edo ez, orduan hori preparau, oso errez preparau eskolan da gelan, norberak egunero eskuartean dagoazan umeakaz, hori oso ondo preparau legi. Umeak, oso denpora gitxian moldau lehik ez, norbere helburuetara, helburu batzuk garbi egizkero. Orduan, nik eskolan, holan kontako neuskizo, umetalde bateri, neure gelan, ipuin kontako zuet, kontako lehiken, neure umieri, etxien, belauniko, hoien konteko neuskizo moduen. Da hori eskolan alan entzun egin bidare han hori lehenengo orduan holan konteko zuet. Bihar bada ipuine jakingo zuen, baina eta gero hortik gora beste salto txiki bat emoteko. Eta orduen da hau ipuine hau bide batez geure ipuinek edo ipuin unibertsalak oso onatie, edarratie, danik oso maiedoaz, zelan ez baina geure ipuinen falti egon lehike. Geureiek, hemen ez dut esango inganera nundik etorri dien, bihar bada Kaukasiatik etorriko die, baina ez da gukea asimileute daukagu zenok edo guri hemen Euskal Herrian sortu edo kontatu izan diren ipuinek kontetan die aski, baina izan lehike beste ipuin unibertsalen onduan juauak edo apalauak ez dira inbeste publikatzen edo ez dira inbeste egiten dira aleginak, baina batez umearen gana ez dira inbeste txano gorrotxuen boduen ez dira inbeste helduko. Gatsa da bier badaz, txano gorrotxudeko zan, ez dakit zehose egi da, ipuin unibertsala eta famatua da ona, baina badaoz orduen bapur bat aleginen geuriek guri edozein ipuinen aldena baina geuriek konteu da horrek guzteu bazo betu gure umierin egizta sekula ez da txakurre etxien euki apurua basarri inguruen bizide, baina txelin errortana asko guzten jago, da hain zuertez neuri behumetan guzten jatena. Joño, zelan izalegi, ordutik una pasoitu, urten mordua paseo, zeik guzten jago asko, ez dakit, baina hemen esango dien, referentzia asko, ez tekoz baina guzteu jin jago. Eta txelin errota bat txakurtxoa zen. Da zeik txelin errota izena, txelina txintxelen ebiltze zalako, eta horretakoa zalako. Hori, eusek garbizia horik. Txakur txikize, bizkorra, uletzue, da zurre, solize,
txakur txiki guztizek dien moduen, da errotako txakurra izaten dien moduen, errotan jente asko biltzen da, atzera aurrera, da batzuk ekarri eroan, baina bestatzuk ekarri baino gehiago eroan behiken dabe, eta oiluak eta bar zainuen bihar izaten di errotan, dandaparak eta gauza asko da horrotan zaintzeko. Da errotako txakurra pa solo jezin bide, da alako izan txilin errota. Da izan solo jeze, bere errota inguru ez ezik, garek beste urrunako bastarrape, usunati eta guzteo itxintzakon, debi egizan, errakonduan gora, da handi gora, zer dauen uznaka eta harakatzi eta handi bueltatxue gehi eta azken baten etxe zaintzeko, etxe inguru eta urruño esain joan bida. Da holako izan txilin errota, da abizuzan errakonduan gora, eta gora alako baten txori bat entzuan kantan da, baina, kantu arraro zamarra behitzen duzakon, pixkate, bitxizi edo, nobeda dielez, entxakon, da, gehatu zan entzuten da, zeban ondo haitzen, horreatu enbizua ba, lehenengo zera ba, txakurrene zena ba, nio, xili gurratzen manaz, hori txori, harrapoen goizuat, haneko joan egedartu hori, da, urreatu zan, baina, apur bate, penielako zi edo, zeo zer, tristurielako zi ezo, moduan, txori zen kantuen da, zeban ondo haitzen, da, txakurre belarra zega soluzio egiten dau, ba, joan zen aurreatxua eta orduntxe berba batzuk apur bat ulertzen hasi izan da. Barrabana entzute ban. Barrabana, paseu gorba. Zeban ondo haitzen da. Joan zen aurreatxua eta azerize bentzuan alako baten. Azerize eta barrabana hortxe zauze paseude. Urreatu zen gehiago talako baten bakarbi entzu. Azeri barrabana kumie gauzte. Txorize kante ban triste eta negarbera. Orduen txegin errotari errugize sartu jagun, joan nik hau txoritxu jateko espiantzia egizua, baina honek jati barik, honek behonei pasuzeko zozer da, laguntzi mereziko dut, eze pasuzatzu, bai zaizu argitxe ba, azeri barrabana txorikunetan agauzte, baina azeri barrabana zelan txorikunetan, azeri zegiztaki arbola egoten da. Baina txorizek eta konte dutzen ba, zelan azeri zeg esautzen ba, bota egezu, txorizeri, bota egezu mue bat, ez nizela botako zu dumie bat, alizan txorizek ontan zabile. Ez dutzu botako txorizek eta bai, ez eixu inegarri bata, ba, ondin ez dutzu botata, txelinero, bai, botatzeaz, baina jauztez, bai, ez zelan jauztez bat, txori guztizek, arbolan, txoria biziek, behiu, arbolien puntan deko zute, bai, ez ez de txorikunu botate ez botzen, arboli irein, bota ingo da bela, dana jauztezela, da ordu bat botan bier izotze besti esalbeti erren. Da botatzen txorikune bat, da, aja eban inazerizek, atzea barri arboli, bota bigarrena, ostantzin dana jangutzua zarboli botata, da atzera bigarrena, da botan bier izotzet, dolantxe banan ba, txorikune guztizeke, botan bier izotzen, eta negun, ba, txori kontzo, bezinik, nehar baten, da, zerizek esatzen, hori eitzue, txilin horretak, hori eitzue, bueno, ez dut esango tranquile egoteko hori, ze tranquile egoteko modun ezauz, da posik egoteko modun bez, baina nik hori azeriz hori harrapakoto. Bai ez da zu harrapakoto, behiu niri bezariz da ez da zu harrapakoto, jori ez zelan ez da zu harrapakoto. Bai ez harrapakoto alikusuko zuen, ibage jorri beste guzua ze guztan jakon. Bai ez zu harrapakoto, baina da harrapakoto benizar umi da kanztiz. Beno, umi ejanta da, soin horrek ez teki erremedi jori, baina umien jalie, ale bauko erremedi zu, eta nik ahentzako bauko eta erremedi zu, eta topauko nik, harrapako nik hori. Eta zelan harrapako zua, zu egon hortxe, zu izilik egon, zu ezin negarrik. Ze ostantzien azeriz, bere musturtxuek eta bere luma agarrotzen da zure negarrak eta entzuten aposikoa, zu izilik egon. Ni etxera jongunaz da, egon aprobaten. Jonzan txilin errota etxera, errotara, da ere ba egizien, gaztontzi zen eguen, gaztaiek, egin barrizek, egin zarrak, da sartu zen, osteko atezulu batetik, atie basarriko eta errotako atie esek londo itxi bestien, da topo bilartie. Da gaztontzie, han ikusi ben bat gorri hori koipetzu eta egin barrize, azerizek hau soin farti botate bana, hartuko nolago gazti bat eta jonzan erreka onduen gora. Eta txori han eguan izilik eta azeriz mozu eta ez, abado jonezkero junta, zemaden poreño zuzuk etxapik, etorreko da, da zerren gotuzu bat, hauze gaztei etxiko nik hemen, da zu izilik egon, zu gapur bate ni hortik goran oien indazera eta alborata, abize golan kantu, baina ez negarrik ezen, hori harrapun biote. Da itxi joan, gaztai hori, bidien erdizen, txurein horreta gaztaie, erra, hori koipetzue, zaine botate bat,
Da zer izegi gaztai guzteu. Da baioien, bere musturtxuek garbitu ez da, bere guztien ari dain ez da, nik eguzua gaurre, gozare eta, hau do gegun eta, gozi joi mea, usain ez, omo bana lako, zue, oño, errota inguruen sarrien zomo bana, baina, usain baino gehiz jau sekule etxakon zu gertau, eta, hori xek euseko zu izingo bata, buelta lleban da, hortxe zehau zertxau. Datzera, usainen, atara senyora usainen bueltan ba, baioien, berutzu, noin bera, hortxe zehau zertxau. Da Juan San, da, nun topetan daben, gaztai biribile, birien erdi zen, koipi edari zula, ia euskize apur bate, berotzen azek eguan da, koipi edari zula, azerize, hau bai, lehen txorikunek, doin gaztaie, osoa, korri hori, biribile, holak horik, azizan gaztai jaten, da, pixen mitartin txiliñero eta segiban, agaztai itxiban, da bide bastarrien gehatu zen, ez zunte, hile bale gurez, hiltzat, han. Da zerizega gaztai inguruen ebilen, da izituen bere zeremonizek, da bere ritualak egin zituen, ritualak erramonez, ritualak egin zituen, da, han bueltan gaztaien inguruen da, nondik helduko txiatu nerik, lehenengo hainkadie gaztaiko horra emoti, kostain txeko, baina lehenengo pitxartik gautzen nien, gero ba, apurketa, geurre zati bat hango txera, bizerko txiko joa beste baina bai izera, zati bat, are bastiro bat dana jaeban. Da, gazte jozu janta pentze bat zer izetan, hau txorikune janta, zelan gehatu zen. Hau doge egune, hau txorikune, noin gazte oso zue, olako egunik. Da, bete egin zen, marrokara galanta iban, oinok izanko txogormen dizen gora. Lauri bezartu txakon, lau bisuat. Bide bastarra joan da, lotalditxu bat egin, hausen hartxuen, kero hongo noni hortik gora fresko, juntzeko freskuren. Joan zan bide bastarra eta, zer da kontu eta txiliñerrotan, behitxozuta, txiliñerrotan, hile, holako hori, hause bigenduan nire kontrario egandu izan, lehenengo txorikune, gero gazta iozue, doi nire kontrario egandu izan, amen hile, holako hori, haren bueltan behizitun zeremonize batzuk, txiliñerrota barrabana, amaika goze paseu ere biztakik, barraban horrek, makina balekuten da zirkuluten sartu izaz da niri, zerkule bezdanik, makina bier usiatunok, da makina bier niri, gaur betik, da, ze paseute zago nahi, hilge, da behitutzen da, azpan esan urreatzen baina ez, hilge zau, ikutzen apur da, hau hilge zau, hau garbi zau, hau gorte zau, holako egunik, ontsenkoan ikihiri, usta zen, eure zapokari guzti zen bengantzi ontsenkoat, hartu ontsi eta pentseuan, eta txixen bitxea belarri da pentseuan. Ontsi txixen bitxea belarri, txakurreri txiliñorra den nok belarri da txixen, ontsi baingo txiatia pixkaba garone garbitzen txako zan, da ontsi ikusiko nizelako kalamidadi pasitua zen munduen destak izarra, bai bilen non salto gata puta. Bueno, altzeuan beran katxua zerizek, eta binea belartzen pare-parien, txiliñerrotan egoan, da, azizen txixeiten, da, lehenengo zirstratxu belarriak justen azizako nien, txiliñerrotak apuro ditxitzen, txixeiten da, azerize, baina egin guztu bez, dalako baten txiliñerrotak, tak, zabaldu ju belarrizok, edo zabaldu ju begizok, eltzozopitilinen baina zelan heldu be, azten da zerizean, txilizio gata rantzak eta diar gata, baina bestiek heldu, ondo heldu deugon, da, heldutzen handik, deitzotzen mina zazerize bezia movimentu handiri egin, dalako baten samile ingurutik pasuziago nien, endutzo samatik, azerize horrei txiliñerrotak, da, antxe, voltamon, da, txiliñerrotak azerize antxe joan. Da orduen txorizen kantu beste modu bat eguek izen ziren. Are kantu alezek, ez guzti alezek, baina txorizepe, oin bai, baina azerizetat libre, nik urrengo umiek eta urrengo abizie, oin bai, ea beste kantu modu bat, ba, eiban. Hau da, txiliñerrotan, Ba, neute inotzuet, nik ipuin zerrenda bat egut jenean, da, 6, 7, 8 urtegaz, ba, zerrenda bat zein aukerat, beti hause kontrola zutuzten lehenengo. Hause txiliñerrotana lehenengo. Gero urte batzuk aurrera, ba, honela ba, beste batzuk eta beste irudi batzuk sartzen di, baina honek urtietan konto biar ezin doni golan. Da beti guzti jagoa. Orduen, ba,
Honek ipuño, geurietie eta hemen guetie mundu guztiko bizen ligez, jakina, ze hemen dauzen elementu eta txakur eta zeriz eta erroti edo horretano, beste mundu bateko, beste edozin mundutako bizen ligez, baina, geurietie edo, geure, tradizio dati jaso eta entzun dugu zenatia. Hau da bat, eta oin, nik fotokopize pare bate edo gehiago voluntario zabaltzeko. Voluntario zabalduko zuet txiliñero eta baina beste banatu, beste modu batera. Aurre jarraitu horretik, nik esangurotan lehenengo gauze importantie ez da hori batez, baina holan berbetan, bakotxak bere euskalkizen da, bere azpi euskalkizen da, bere herrizen, holan berbetan be eskolan entzutie gauze ederra dela. Eta egongo di irakasliek, egongo di umiek, holan kontetako gauza dienak. Orduen, hau berbakari hau eskolan entzun bida. Ze eskolan entzuten espada, etxekoa prestigio barik geratuko da, eta ganera pizien bitartien zubi bat edo zulo bat dengo jaku eskolako berbakerie eta etxekoa da pizien bitartien zuloa. Ez da hor loturarik, ez da hor hizkuntza bera dan ize kontzientziripe edo ez da hor zulo bat. Hori bat. Baina hau berbakerie hau da modu hortara entzuteko da umi ekontako ondo, baina egunen baten ume bat iriak hortan baixako hau idatzi inbidabela. Orduan zelan idatziko dugu? Holan, nik kontegoten moduen idatziko dugu? Ezin da holan idatzi. Baina, esango zu, baina hau berbaiteko bakarrik da. Ez, baina, zu, euskalkize, berbaiteko tentzuteko bakarrik ez. Egunen baten ume batek eukileik, eta eskolan be, egileke, ipuni lehiak eta bat, Bizkaia orduan zelan idatziko dugu? Hori beste problema bat, handize da. Eta idatzi lehike, ez dakit, modu askotara, bitera behintzet. Bat, zelan bait, ahoz entzun da bezenak, arau batzun barruen berbak osorik esan da, orduan idazten da benien, umie batez be txikitsua badi eta bar, ez dakit, behar bada, berbak nune bai be, zein bizu, eta behar bada zein bizu batere ez duzu. Haun zein bizu ba, haun zein bizu bata. Orduan, berbak bere izten jakinen bideu, kontrazinioek apurtzen edo osotzen jakinen bideu, ikasein bideu, ez 5 urtekoa, baina 10 bat urtekoa, egin bileuke, hor ba. Ez dago zan biharrik, prozesu bat daula, ezin lehi holan idatzi. Eta idaztekotan jakinen biko dau, berba banatzen, eta berbak osorik idazten, eta osorik idazkeran, deklina bi eta arau batzuen edo zelan baiteko kriteriz batzuen arabera. Orduen hori, idazteko, apur bat, preparoen biko die, ez golpera, preparoen biko die, egun baten, ipuin lehiak eta badatorren dien, naizta ikasketa guztiek batuen egin, naizta berak etxeko hizkuntzan oso ondo konteu bierba da ipuinek, baina egun bat dibestera, ez dugu ondo idatzeko, preparoen biko da, apur bat. Emon daigun, pixka bat idazteko be, badakiela, badakizela berbak bere izten, bestela be, gitxigola bera, identifiketan dabela, hemen erabilo hizkuntzi, eskolan darabilen hizkuntza akademikoaz, batuaz edo Bizkaira jasuaz, identifiketan dabela, eta ondo, ailego gara maila horretaraino. Eta maila horretaraino ailegetan gauzen bitartien, hemen dagona be, egin lehike. Eta orduan hone, bertzularitzia zebateko zei ikusi, baina nien azoen bertzularitzieri buruz hemen ez da bertzularitzien promozioarako. Hau da, modu bat dalako oso dotorie, oso atsegine, eta obligeu egiten dabelako, bai irakasli eta bai umie, zelan bai neurtute
batez be neurtute. Errimieri ez hainbeste importantzimo, baina neurtu bier badau, eta berbak osorik edo izkera jaso zamarrien, naizta kontrasinu batzuk, hemen gehiena ebiteute dauz, baina enbier baioa proba berbak osorik esan bier baio eta natural dondo esan bier baio, holan neurriz eroaten, zilipurdi askon bikotu, luzatu eta tiratu, eta batin labur da bestin luz eta orduen ordezko baliabideek erabiltzen ikesibiko dau, eta ez da uste bezeie, uste baizen simplie, baina nahiko simpli imoten da, baina ez da insimplie. Eta eiken bada, ni kontoetan ipuñau, hemen modu ontara, edo beste modu batera, kontote ipinkiek esan gure dugu, hor hainbeste egitura, itxi, albora, beste bat hartu, sinonimoak, silabak kendu, gehitu, einela. Hori guztiz hori, zelan bait, alan era, atsegin baten, guzteu jaken ipuin bategaz, hori, idatzike eta apur bat neurtuta eta kantetako modu ipinki da, atsegin baten atzetik egin lehiken ariketa bat. Berri horrien, hauek horra esiko da. Baina, izen lehike hau. Orduen, hori guztiz hori zelan egin lehike? Jakine, hau, eta boste osei urtekoakin ezingo zuen, baina behatzi 10 urtekoakin da bai. Orduen, zetako dau, berzo zaletzeko? Ez da, nire helburu ez da hori. Baina, bertzolaritzi eskola guztiz da zalan bai, jemoten da eta euskera askotan eiken da, zeo zer eiken da, leku askotan eiken da, behintzat. Orduen, zehatik ez etxeko hizkuntza hori bera, edo batuen, idazten daben moduen, intentau eta orduen, ipuin bat, esan dugu, elaboro eta pixka bat era jasuagoan, eta ganera, neurtuen, da ganera, kantetako moduen ipini. Bueno, ez da norberak esan biharren dio, baina esaten abeleen helburu guztizek eta hauen bielu, ez mire etxako lagorik, esar esan bihar, oina hau ipinen bio idatzik, ana gertuko die, zein bizu eta, zein bizu holan, ezin jozu batera idatzik, antxa gertuko die, berak erakutzeko dugu, bidiek erakutzeko dugu, zelan joan. Eta hori egindakoan, edo hori eiken, ze hau, eikie bera da importantina, eikie bera da emunkorrena, ipuin hau, geratu lehike, modu ontara, eta hemen, errima pigaz ipinot, ez kompliketi jarren, zazken baten, errima pare bat aurkitzie, umientza pesta gatsa, hemen gatxena, ondo neurtzie, da, geuzie, natural samar eroati da, hori agatxena. Da errimie, ez da bela errimietan, edo, katua eta txakurra ipini da bela, etxe oso bakien, zegoen zen mailatan, dago zen, baina idazten da bena, neurtute eta ondo, olitxo, egon dekela. Orduen, naik ez, entzun daban ipuin hori do, berbakera hori do, txeko hizkuntza hori do, euskalki mintzatu hori, naik ez, beste bari jasoen godo, jasoen biko zue, ez dago, beste modu bateri idazterik eta ganera hola naikin bado zue, orduan, hori egindakoan, eta hori prozesu bat da, hau ez da, espentzea, ordubeteko klase baten egiko zuenik hau, hau prozesu bat da. Eta hori egindakoa kanteo egin lehike, eta esate batera kanteo lehike olantxe. Basan txakur polit bat txiki baltzerana, bastarrak uznatzeko grazia eukana, adauzi egiten eban txilin baten gizan, errotan bizi izan da txilin errota esan. Honeton joe gero, errepika bateko trealalalan, da joan lehike, txandatzen. Beinan abiatu zan basoan gorantza, mendian esploratu gura eban antza. Txori bat, ez entzun horre txarto zun, ez entzun. Txori bat entzun eban kantu arraroan, hain kantu tristea zen negarrez egoan. Danak ez dugu zehingo, baina hiru lau bat, ia honezkero doinu ezue badakizue, lauak kantean bioz danun hartien. Txilin errotak zuga zazpiti dinotzo, zeri negarre egiten deutzazu txoritxo. Lehen baino minduago dino txoriamak, azeria jandeustaz txorikune danak. Txilin errotak dino zelan umeaken, azeriak ez daki arbolara igoten. Orduan txoritxoa kontatzen azizan, azeri barrabanak zelan esan eutzan.
Bota idazu ume bat gozeak nagota, ostean egingo dut arbolea bota. Ume bat bota deutzat minez adiatik, alan beste umeak salbatzea gaitik. Holandoan, orduan, doinu honek, txandak egin leike, gero badauka tralalalalalan, tralalalan, doinu honetan edo beste batean. Azken batean, umeak kantau leikien batean. Hori da kantatzeko modu bat. Hau da, azkenean, jakina, egin duzun hor bat kantatzen da gozatzen, baina bin bitartean aurkitu behar da gozamena, baina oin, gozatzen gabiz, egindakoan hori dana kantatzea, eta eure egin badabe, eta euren kolaborazioz, da zu laun dain badabe, da dotore geratu bada, eta dotore geratu arte ez tozuz kantetan ipini bier, zelan edo balan, han gauzek ondo esan da, ondo ipinike egon bidabe, orduen, tanen gozamena da, eta dana egin jabe. Baina ez da bakarrik kantau, kontau egin lehik egolan, ez da egin jarraitu lehik egolako zelan zen neurtute dago nien, alako pausa doako kadentzia batzuk eta ritmo bat eta ero baten da, eta kontau egin lehik egolan. Orduan azeriak santar barrabana, nuna behin. Amaika, bai. Orduan azeriak santar barrabana, ajan eta dinosta, bota bigarrena, eta alan azeri santar barrabanak, hemen txoriz da bilu berbetan, eta alan azeri santar barrabanak, banan zande uste txorikunedanak. Txilin errota dino, lasai txoritsua, neuk harrapatuko dut azeri gaiztua. Txilin errota harindua errotara, eta isilik gaztaien gelara. Hainbeste gaztai mota aurkituri bertan, ederrena hartuta bizkor dator gueltan, gaztaia itxi eban arbola digurrur, bidearen erdian usaintzuta samur. Gero bera etzun zan bastarrean trabez, egotez notan baina hilda balegolez. Azeria mendian, ni apurra daurrien umie balegolez nabil, baina egin lehik ezamen zinkurin gehiabez, umien aurrien, baina zaitik ez du zinku bolo gauzek. Eta holan, kontau zein keba, ez taipa, holan, Azeria mendian goraz doa, baina batean hartzen da gazteien usaina. Hau dok usaina dino errekaundoan. Noan barriz berantzaia zer dagoan, jatzi eta gazteia. Hauste bagoa, azan azeriaren posa eta saltua. Jaten azizan eta janeban osoa esaten eban, hau do gazkari gozoa. Lentxorikunak eta gazteia ganetik, holan etxoan ian jaio nintzanetik. Aseaz eginda mustorrez aurrera lo egitera doa bide bastarrera. Badoa eta zelako uste gabeaze, txilin errota hila topatu dau luze. Azeriak ezin dau posean agortu, txilin errota antxe ikustean gorpu. Hemen txilin errota inoan aidera, nire areri honik sortzen abera. Txorikun eta gaztai hau gero postrea, gure txilin errota hilda ikustea. Orain egingo dautzat txixa belarrira, holan bere garauna garbituko dira. Asten daba egiten txixa belarrira, txakurraren begiak tak zabaltzen dira. Txakurrak heldu deutzo, grauz pitilinetik, azeriak ezin dago alde inganetik, azeria didarez, ai, eta txilin errota gozoa dauka, bai. Azkenean txakurrak bera jakin zelan, samatik oratuta bertan ito eban. Txoritsua orduan zagarraren puntan, pozez oratuta lez azten da kantetan. Hau patxilin errota, txakur txokutuna, azerien... galdu ikena zen. Hau patxilin errota, txakur txokutuna, azerien gozeti libratu gaito. Hau txorien kantuen inbitu lehik egitxua bai. Hau patxilin errota, txakur txokutuna. Zeure badakiz, azken baten zugamen txartu irakur, zeure badakiz, Azerien gozeti libratu gaituna, gaurtik izango zara txakur txapelduna, azerien izua, txorien launa. Zuen aurrien olako zera egiten asko atrebituten, baina hemen paiazu beri asko eilegez, da ez atrebituten ez duzten euri natural urtetan. Doin esango zuen, olako gauzek euskal literaturan be egin dira. Eta esango zuen, zeitik ez dauz ipuin guztiak holan epintzen. Ez. Geuzi ez da bizikletan ikasi da benari behitzie. Ez geuzi da bizikletan ikestie. Da ikeskeran gozetie. Orduen, hau, oitxura onditxe egon da, ipuinek modu honetan, ondo dau. Modelek eta askok, fabulak eta alegiak eta egin izan da bez.
Orduan hori da produktu bat eskaintzen dozune egin lege. Ez, ni beste gauzu bat esaten ari. Ni nago esaten, ahozko kontakera zuzenetik onaino eurekaz batera eroatie ipuin bat. Eurekaz batera. Eta gero bierba da, eukilegez, eredu batzuk, irakasleik eukilegez, holan ipinileike, eukilegez, baina honek ez dutzu ezer konpontzen. Hau irakasleik berak umiegaz enbideu, txartotxu hau, hobetotxu hau, baina bintzet euskeraz, da euskalkizien koherentzia bat ez ondo esan da, eta holan edo beste modu batin, hori da enbidana, bisikletan ikesi enbida ibiltzen. Da ibiltzen ikesizaz gozeu bida. Ez, behitu, honek umion ezelan ikesidan bisikletan, behitu, da ikusi, bisikletan bada bilela. Ondo, oso ondo bengo da hori ikusti, eta holago ipuinek, presentu legez, engebe produktu moduen, ni nago esaten bestie. Eta hain zuzen, hau, ni neure ideie, danipe ez dute guztiz esango, bertsolaritzi eta baleko askotara deitu izen dauzte, irakasliek eta magisteritza eskolako batzuen buruen bertsolaritzie modu ontara erabiltzeko, hau da, ipuinek edo zelan bateo kontakizunei sekuentzializazio bat, Jesus, hori da, berbie. Antxe, entzune ban da, sekuentzia baten moduen, kontetako moduen. Ez da, orduen, maila ontaraino, edo zein irakaslek zelan bat intenten leike, maila ontaraino, zelan bait eikie. Orduen, hori da, eskatu doztina, deia, enguzu, aprobie, bai, egin leike, hau ez da bertsolaritzie, hau zer da, hau da, lehen esan duana, konta dugun, ipuin bat, hau oe aurrien belauniko, edo umez inguratute, konta duguna, ipuin personal direkto urbil hori, maila jasoago batera eroati. Eta hau da, ipuin horrek eukilegin zalan baita izateko, mailari jasoena, eredua. Horrek ez da usan gura, mailari ondina edo ondoen kontatu dagoeni, baina hemen, berbak ize tanak osorik esan da dauz, emoten dau, natural daula, emoten dau ez dauz, ez dau txarto ezer ez dau, ondo dauena asko hobeto kontolege hori jakine, baina hemen eredu baten inge dau. Horixe, ibilbide hori, umiegaz batera, edo ikasleigaz batera, ez da, derri hor umieg ez da nixen, nahi gau, onerantzeko, irakasle egin ebazen da, eure hori gure eben, hori izkatzen eben, eta horixe eiken, alegin jo ginen. Orduen, hori zengo litzake, ahozko izkera zuzenetik, eta ipuin bat hartu dugunez, beste kontakizuma bizen leike, beste edo zori izen leike, maila batera, azken baten, holan kantetako moduen ipini. Edo kantetako moduen espada, idazteko moduen behintzat, ipini bikotzuzu, baina kantetako moduen egiten bauzu, ipinki bauzu, hemen holan ordenetan, da geuzek eta aldatzen da ordeni eta neurtzeko, eta geuz askoen biko da, hau holan ezin ja, holan gehiago barik ipini. Hemen mile buelta emon bizakoz burueri, buelta errezak, irakasleik garbi eki bideu zer gure daben, da jakin bideu korregi duten be, baina mile buelta emon bizakoz basile kentzeko, eta enbiko die, egitura guztien sinonimuek eta abar da besti eta baik elipsisek eta aditze jan, aditze ipini, ondo neurtute geratu diken. Baina, bera hori egiten dabilela, edo zu hori egiten zabizela, ezabiz horre guztiok, kontzienteki eta jakinki kontu ez, ni oinamen sinonimoen bilen azebek. Ez, bera, topo oso gotzo, hemen berba sobraten jat. Topoixu beste batia irukoa, dauen, edo orduan kenduizu zila bat, depinxu bikoa, bere sortuko die hor dano, han sortuko die. Da hori dan hori eikie, hori da, orduan, zelan bait, ahozko euskalki hau, ahoz, zuzen, etxetik eskolara aile gaudana, eskolan gero, pixka bat gora ho, eta oso gora jasoteko modu bat. Eta hau, amarra maik gaurteko umiek oso errez egin leki, eta orduen, holan idatziki edeuken euskalkize, identifikoko dabe, batuaz be, batuan ekin badabe, eta hizkuntza bat izango da, baina zein bizoin jezizia zuziartara besti, eta hori hizkuntzi hori, ipuinen kontakera zuzenia entzun dabena, batuaz da irakurtzen dabena, eta testu eta hizkuntziaz, bat eikie, nahiko gatxada, ze hor bizimik jartien, zulo handi bat dau, batez be, etxien, sortzen badola konfrontazio bat, etxeko berbakeri eskolakoa, eta orduan, modu ontara jasoten badau, bere euskalkize, maila guztizetan, eta maila guztizik esakeran ez di, maila asko, azken baten da, kontakizun zuzena eta direktu lehenen joan moduen, eta gero, berbako zogi izan, eta gero neurtu, ez da, beste, mila moduko aldamin hori, ez da, hor bizimik jartien, orduan hori ikin badau, orduan hau euskerio, hau hizkuntza bera da. Batien izango da, etzun, da bestien etzan. Baina, hau hizkuntza bera,
Batin izango da eban, aditzen laguntzailein, baina diferentzi, baina ordureko, hori guztu joan ordeko, eukiozu, eukerie, hain gauza esateko, eta hori natural jasoko dabe, da natural eingo dabe. Bueno, nik hauxe adibide modu hau hemen azaltzeko, eta batez be, animetako, zuek olako gauzak, eiken, alegintzeko, eta zu eskolan bada den hori gauza asko eiteko, ez? 3 urte digazit, jogo eta 10 urte, eta jenti estudizuen da bile, da ondino gero, jarrai jokin dabe, eta zu gameza bizi ikastaro egiten, betia bizi ikesten, ia dezitan, hau noze piniko estan ikastaro bat, ia ikesizek ahaztu da iguzen, apuru eta ahazteko ze karga egiten dabe, pixu, beti zabizi ikesten, dabe, joaben ondino ikesten, orduan pentseu, horren danen barruen, geure etxeko hizkuntzie eskolan bere gunien da barreguteko lekurik iztau, eango ez da, eta ez da modurik aprobat hori garatzeko eta pixka bagora, eta ez da bida lingustek eta alde bat eritxik jabar da, ez da bai idatzik jaholan da, hau esaten dana idatzi bier bada, ez da mile modue idazteko modu zerik, edo izen bideu zeo zerre estudio etnografikoa dikin da bila, bantxe jaso biko juzera, baina bestela, berbait jendogune idazteko, asmote dauz, inventete dauz, orduan aprobat, bideratu dizu. Eta gero zeo zer gehitxua, jolas hori, joko hori, gehitzen baduzu, eta neurtu deipin, jolan, gauze dotore bat ekin bazuta, sariketatxu baten, zure humiek zeo zer irabazi, edo sari espada txalduak, edo alako lilura sortu hau zebadabe, inde dau. Orduan honek, bestie, hain gatxar. Da, kontzientzia, eta prestazune edo, pixka bat gogu eta gana, geure duzi da, barrutik eta odoli indar bagun, eta ez da, berezko atzegin edo placer bat egon bioskun gauzi da umiek, ni umien nintzela ni abadi izen nintzen oin dalago eta maosturot dalago kontuek eta kontan gendu zen da gaur behaizik eta honek behaizik umiek orduak eta gaurkoak antzeko batie naizta telebiztiri begire egon da naizta gu karratilia o txirringulia esgola eta bere bili baina gure burue da oinko 10 urteko umiek tresnak eta horri indeko zen diferenti baina umediek gaur da umieri hau da besti eta edo zer fantasize edo zer orduan umiekin peintzet egin lege eta esan dudan ez barrundekon gauzari importantina neusizek harino barrundekon gauzari importantina umie da barrundeko egune edo no zein lege hau hori zen, nire aldetik besterik ez da zeo zer komenta gure osu edo gehitu edo gitxitu edo beste erabateko aprobatzu egin lege zen edo dabar nik neurie esan dut. Bueno, espadeko zu beste komentari horik